unkitu egiten zara. Bai, unkigarria da. Erreginaren kopa historia egin zenuten. Bai. Historia egin zenuten. Bai. Errealaren lehen tituloa izan zen. Bai. 2019an, gainera, garaipenaren golazuk sartu zenuen. Hauek ikustean zer sentitzen duzu? Oso unkigarria eta oso berezia, niri oraindik ipurdia jartzen zait. Berezi izan zen ez bakarrik irabazteagatik, baizik eta sortu zenangatik, ez? Nere familiaan egon zen, lagunakan egon ziren, eta beraiekin disfrutatu alizatean, nik uste biribila izan zala aspektu guztitan, ez? Ze gola gainera ere gure jendearen aurrean sartu genuen, bertan ospatzeko aukera izan genuen, eta ez dakit, hor iruditan ikusten den sortu zen talde hori nik uste oso berezia izan zela, eta lortutakoan ikusten oraindik bereziagoa egin zuela. Datuak hemen dauzkat, 16 urterekin joan zinen Realera, 200 partida, ez da gutxi, kapitaina izatera iritsi zinen. Zuretzat izan da oso aro oparoa, ez? Realekoa. Bai, guztiz, nik uste pertsona eta jokalari bezala sortu nintzela. Askotan galdetzen didatez, niretzat zer suposatu zuen Realak, eta orain atletiken jolastuta, ez? Eta nire erantzuna beti berdina nola ez eta ondo izango Realari buruz, nire bizitza futbolistikoa eman baldin badiate, ez nire bizitzako momenturik honetarikoak. Beraz, kriston pila disfrutatu nuen, momentuak partekatuko nituen jendearekin ere oso berezi izan zen, eta 9 urte zan egon nintzen, beraz, zer esan dezaket. Eta lagunak egin dituzu. Bai. Kolore guztietako esperientzia izan ditut. Eta kolore gehiago etorri ziren. Kolore zuria etorri zen ondoren 2008 batean Real Madriden hasi zinen. Gauzatxo bete zaidazu. Egia da txikitako ametsa izan zela Real Madriden jokatzea? Bai, ala da, arraroa, baino bai, txikitan familiaz gain, zaintzen zidatenak, beti Real Madridekoak izandakoak ziren, eta beraiekin partidak ikusten dituen, ez? Beraz, hor, hasi zitzaiten xagutxo hori, eta, bai, nire ametsa hori zen, nire referentea Raúl zen. Raúl? Bai, zazpia horregatik gustatzen zitzaiten, eta, beti esan izan dut, amets hori betetzeko aukera izan nuen, eta nik uste bizitzan ezin dezula gehiago eskatu, ez? Realen egonda, Real Sociedaden egonda, oain atletikera, zuk deia jaso zenuenean, edo aukera izan zenuenean, zalantzarik izan zenuen? Bueno, nik uste momentu horretan nire aukerariko berena izan zela, ze azkenen Real Madriden egoen, ez neukan nahi nuen protagonismoa, jolasteko aukera, eta futbolarekin berriro elkartzeko sentimendu hori nekan, nik jolasteko beharra nekan, atletikek aurrelari baten beharra zekan, eta nik uste gure ibilbideak momentu perfektuan aurkitu zirela, ez? Momentu hortan, noski, asko pentsatzen duzun zein izan dan, ez? Zure ibilbidea, non ibilizaren, banekien Realetik nentorrela, baina momentu horretan ere aukerarik hoberena hori zen, ez? Ez nuen pentsatu egia da, beraiek eskaintzen zidaten aukera oso ona zela, eta inguruan dagoen guztia oso ona dela, iristerakoan aurkitu nuena oraindik hobea izan zen, eta gaur egun ezakat dudarik aukera hoberena hori izan zela, ez? Arazoak izan dira? Irainak, edo norbaitek epaitu zaituela horregatik? Hori, noski, akizun nola gaur egungo gizartea dena epaitzen dela, edo denak iritzia emateko aukera daukatela, ez? Alde hortatik, nik ja esperientzia daukat gai guzti hauetan, baina egia da azkenen familiangatik, lehengusu txikiak dazkat, nahi txikiak dazkat, eta alde hortatik agian gehiago sufritzeko aukera dagoela, ez? Baina, naturaltasunez eta normaltasunez eramaten saiatzen gara, gaur egun asko zela saiago dago dena, eta nik uste bi aldetatik, bai Realan aldetik eta nire aldetik maitasun hori dagoela eta beti nabaria izaten dela elkartzen garen bakoitzean.